Ordu bete daukazue 20 galderei erantzuteko. Albokoari begira ikusten dudana kalera doa. Prez beraz eta... hasi. Zer gertatzen da? Larrutik ordainduko duk jo! Nik zer ba, zer egin dut nik? Zodakik zer egin duan! Hasi errezatzen, kaikua! Nahastu egin zarete! Nik nahastu du kokaina igeltsuarekin! Nik? Bai, orain egin errugabiarena, kakatzu horrein! Ez, oker zaudetela! Bai, profesional batekin ari ginela uste genian! Ordaintzeko ordua duk, milares! Zer esan duzu? Milares! Milares. Etara milares? Ez, Santana naiz, Milares autonomoan dabil irakasle. Barkatu egia, autonomoan zuan. Sentitzen dut, aizu. Barkatu, Ez dio sola, berdin dio. Orduan bagoaz aixola espadizu. Eta orain ez mugitu 5 minutu pasatu arte, aitu? Tira, guazen. Lasai, ez da... Gaur Mariak aprobatzen espadu, tuntun utxaren seinale. Bagoaz hortaz. Barkatu, agur. Orain jarraitu ezer gertatu espalitz bezala. Zuek lasai. Ez da ezer gertatu.